Kaixo denei, elkargoko berriak. Ikusten duzu hemen, Euskaraldian parte hartu nahi duenak, esteka honen bitartez izena eman dezake. Albisteak, printzipioz ez dago berririk, baina gogorarazi, argazki lehiaketaren azkeneko eguna bihar izango da. Beraz, mesedez, bidali zuen argazkiak eta parte hartu ezazue. Gero, bestalde, webunari dagokionez, albisteak eta iragarki taula dagoeneko euskaratuak daude. Gelditzen zaigu lan eskaintzak eta formakuntza, baina pentsatzen dugu hemendik gutxira euskaratuak egongo direla. Barkatu eragozpenak. Lan eskaintzak. Hemen bi lan eskaintza berri zintzilikatu ditugu eta bat berreskuratu. 38garrengoa eta 39garrengoa berriak dira eta 35garrena berreskuratu dugu zeren ez dute postua bete. Beraz, begirada bat bota. Formakuntzaren aldetik, bitartean, erdarako alderdian ikusi dezakezue ikastaro guztiak, gure elkargoaren aldetik gelditzen da plaza baten bat, Bimeko ikastaroan. Nahi duenak, izena eman dezake. Gainera, bideo bat zintzilikatu dugu, ikus dezazuen zertan datzan ikastaroa. Gero, iragarki taulan, Ibapeko ikastaro berri bat zintzilikatu dugu, begirada bat bota, agian interesatzen zaizue. Eta amaitzeko, atal berri bat iriki dugu hemen herritarren gunean, deitzen da profesionalen zerrenda, alde batetikan, elkargokide guztien zerrenda dago hemen, eta bestaletikan, bi zerrenda hauek berreskuratu ditugu webgune zarratikan. Bat, peritazio judizialako elkargokideen zerrenda, eta eraikinen azterketa teknikoa egiteko, eta eragonkitasun energetikaren ziurtagirien zerrenda baita ere. Zerrenda hauek urteren amaieran ja itxi egingo dara. Hau da, datorren hilabetean azaroan, deialdi berria egingo dugu 2021 zerrendan parte hartzeko. Eta momentuz ez dago ezer gehiago. Eskerrik asko denei. Aio.